Bueno, egun ondan hori. Egun ondan hori. Bueno, otsaileko Getxo Kulturako Artezkaritza Batzordeari hasiera emango dutzagu. Eta, lehenik eta behin, Gorka Mustajori ondotorre emango dutza, batzordeko kide barri moduan. Ondotorre izan zaitez, eta asko ikasi eta parte arte duizula, espero dut. Lehenengo formalismonen ostean, lehenengo punture joango gara, aurreko batzordaren bileraren aktaren onarpena. Ez dagoen ez... Ez dagoela itzulpen. Badago? Badago itzulpenik edo? Bai. Barriz hasiera emango dutzago otsaileko Getxo Kulturako Artezkaritza Batzordeari. Eta, lehen esan moduan, Gorka Mustajori ondotorrian batzordekide barri moduan. Beraz, lehenengo puntuari ekingo dutzagu, aurreko batzorde bileraren aktaren onarpena. Zer ez balego, hau batez onartutzate emongo genduke. Bigarren puntua izango litzateke, Getxo Kulturretxea Erakunde Autonomoaren 2024ko ekitaldiari dagokion aurrekontuaren likidazioaren barri emotea. Deialdiagaz batera joan jatzue likidazioaren txosten guztia. Ez dakite ezer esaterik eukiko zenduen, irakurri dozue, suposatzen dut, ikusi dozue, eta hor daukazue zenbaki guztiak. Gauza deigarrenetariko bat izango litzateke, diru sarreratan aurre ikusita dagoena baino gehiago dagoela jasota, eta likidatuta, eta horren jatorria da aurre ikusi izana baino sarrera gehiago saldu direla egiten dugu zan ekitaldeetarako. Beraz, barri ona da, igoera hori eukitea, eta beste batzutan esan dugun moduan, programazioa bere ritmo hartzen dagoela, eta jendeari guzti egiten jakola, egiten dana, eta ritmoa hartzen doala, eta jendea ohiturak hartzen dauzela, barriz gure antzokitara edo gure programazioetara etortzeko movimendu hori hartzen dabil, eta ohikotasun baten barruan bere bizitzan sartu dauela kultura getxotarrek eta inguruak. Ez badago honen inguruan ezer, informatutzaten boten dugu, eta urrengo puntu izango litzateke Getxo Andres Isasi Musika Eskola Erakunde Autonomoaren 2024ko ekitaldiari dagokion aurrekontuaren likidazioaren barri emotea. Hemen gauza bera da, dakizu moduen, erakunde biak bateratu dira, baina 24ean zehar erakunde diferente biziran, baina behin bat eginda, likidazio bi diferente daukaguz, aurten holan emoten da barri, likidazio diferente bi balire moduen, baina urrengo urteari begiraia 2026an barri emongo dan likidazioa bakar bat izango da. Eta hau musika eskolakoak ez dauka historian dirik, egia esan nominak eta eskolako funtzionamendua baino ez da, hor dago informazio guztie, eta ez dakit, pregunterik edukiko bazen due, untxe da momentue, bestera urrengora joango gara. Urrengo puntu da, presidente Anderearen informazioa, programazio datuak, betiko lez, deialdiagaz batera joan jatzuez orain arte ukidogune programazio guztiaren informazioa, urtarria eta otsaila, justo orain arteko informazioa, eta hor deko zuez egindako guztia. Honetan ikusiko zenduen musika eskolako programazioa barruratuta dagoala txosten honetan. Eta honetan barritasuna izan dire,
kulturatik egiten zana ohikotasun baten barruan, horrek eskolako audizioak eta musika eskolatik egiten diren programak, neguko bidaia eta abar guzti honek sartuta dagozala txosten honetan. Hurrengo izango litzateke programazioaren aurrerapena, eta hor daukazue, zer eukiko dugun, batez eukiko dugu dantza, antzerkia, opera be eukiko dugu, rigoleto, eta beste hainbat eta hainbat gauza, betiko moduan egiten dugu zen moduan, kontu kontualariak eta bersadak, liburutegikaz zerikusia dauki esan programak, eta aipagarrienetariko bat da, asteburu honetan egongo dan Getxo Life, programa barri bat sortu dugu hor Getxo Lifekaz, eta Getxo Lifeen asmo nagusia da, herriko bandak oholtzara pasatea, ezta? Badakizue, Getxo kulturan daukagun estrategia da formakuntza, sorkuntza, eta gero azkenengo pausoan exhibizioa, eta pauso bakoitzan dagoan balio erantzi guztiari garrantzia emotea. Kasu honetan, herriko hainbat banda dira, batzuk asko herrian formatutakoak, hain zuzen batzuk Andres Isazin ikasitakoak dira, gero sorkuntza prozesu bat eukidabe, euren partiturak, letrak eta sortu behar izan dabez, eta azken pausua da oholtzara pasatea, eta hau izango litzateke eslaboi edo kadena guzti horren edo kate guzti horren azkenengo pausua, zirkulo osoa, itxiz euren kontzertuak emanez. Beraz, barikuan eukiko dugu gaztei zuzendutako kontzertua batik bat, zapatuan, gaztera esaten da moduan, para más maduritos, nagusia gontzako, eta gero domekan familiei zuzendutako kontzertuak. Baina, danak, kontzertu guztiak izan daitekez publiko guztientzako, baina, gitzi gora bera, bakotzak bere tartea topadagian, holan zailkatu dira, Getxo kulturako programazioagaz gertatzen den moduan beti, barikutan gazteentzako, zapatuetan nagusia gontzako, eta domeketan familientzako, eskema berbera erabilia. Perdón, ¿dónde has dicho que van a ser los conciertos? El Musiquebarri. El Musiquebarri. ¿Y no hay previstos en calle? Ahora con no. Este festival que estamos empezando por primera vez, en un principio está solamente previsto para Musiquebarri. Vale. Hurrengo puntuak, getxostena irekia ebazpena izango litzateke. Deialdiagaz batera jaso duzue ebazpena. Egia zan, hainbat eta hainbat proposamen jaso duguz, gure programazioan txertatzeko, jakingo, badaezpada azalduko dut, getxostena da, herriko artista, herriari ekarpena egin lekiezen bai artista enpresa moduan, distribuidora moduan, edo alkarte moduan, edo dokion forma juridikoaren arabera, euren proposamen artistikoak bialdu lekiez, Musiquebarrin errekaen edo kalean egiteko programaziorako. Beraz, hainbat disiplina diferentetatik jaso duguz proposamenak, dokumentazioan, jaso duzuen dokumentazioan daukazuez, eta horbet daukazuez, aitatu diran guztiak. Guztiak zema jaso, 34 hautatu eta 40 jaso. Ez, 34 proposamen eta hautatuak 21. Hori, 34 jaso duguz eta 21 hautatu izan dira. Eta hor daukazuez deialdian. Beraz, hurrengo hileetan, eta batan bat urrengo urteko hasieran edo nalakoa be, ikusgai eukiko dugu zerrian, bai Musiquebarrin, errekaen edo kaleko ekimenetan. Eta gero, informazio puntuan azkenengo puntu izango litzateke, kultura elkartentzako ohiko diru laguntza, eta hau da urtero ataratzen dugun alkartentzako diru laguntza, euren eguneko gastuak egiteko, eta
otsailean atara dugu, beraz, nahiko sasoitzu gabiz guzti honegaz. Ez dago aldaketa nabarmenik, gauza txikitsu bat, aldaketa bat egongo da, deialdi barri bat atarako dugunez, mugikortasunari begira, hau da, askotan antzerki taldeak edo abesbatzak edo ganadalakoak Euskaditik kanpo joan behar dabe, euren ekimenak egiteko, igual kontzertu bat emongo dabe, Herriosan edo Burgosen edo danadalakoa. Horrek gastuak laguntzeko deialdi barri bat atarako dugu, eta gero baita be atarako dugu inbertsio moduan egiten da benean alkartek, hau da, batez ere folklore taldeak eta abesbatzak ekizaldiro, euren arropa bestuario guztia aldatu behar dabe, sarkitu egiten jakelako, eta orduan, aurten atarako dugu beste deialdi bat hori laguntzeko, beraz horrek gastuak ez dabe sartuko hemen, baina bai eukiko dabe beste deialdi bat, ekizaldian behin egin behar daben guzti hori, diru laguntzeko. Bai. Bai, barkatu galdera bat daukat, getxo estenar, eske justo, gantzaren ez oso harin, ez nuen moztu nahi. Ze modalidadean ez dago hautaturik, ikusten dut gondala bakarra aurkeztu dana eta baztertua. Bai. Ez dakit hor egin duzuen hausnarketaren bat zergatik zimaginatzen dut, igual ez dira kulturelkarteak ez dira enteratu, edo ez daukate proposamenik, ez dakit hor eginda dozuen nolakoa ez B modalitatean aurkeztu dira. C modalitatean agertu dana, eze bazan baldintzaren bat betetzen, orain ez dugu gogoratzen zehatz, baina Sabik azalduko dau, eta gainontzeko alkarteak interes auki dabena deialdi honetan parte hartzeko B modalitatean aurkeztu dira. Datu oso zehatza emateko herriko elkarteak aurkeztu aldira B edo C modalitatera. B modalitatean katxeta ordaintzen zaie, proposatzen dute dirua, eta orduan da gauzak garbi esateko txoria eskuan. C modalitatean ez zaie katxetik ordaintzen, ematen zaiena da aretoa erabiltzeko erabateko lagapena, ez dute zer ordaindu behar teknikari denak eta gu jartzen ditugu, eta beraiek sarreretatik eskuratzen dirua eskuratzen dute. Beraz, txoria airean. Orduan, gertatu dana gainera zehazki da, aurkeztu den hautagai bakarra C modalitatera katxeta aurkeztu du. Eta orduan esan geniona zen, orduan bera aurkeztu behar zela, eta gainera oinarrietan jasota dago deialdira aurkeztu behar direla proposamen berriak. Deialdi honen helburua da sorkuntza, talentua eta barrak erakartzea, eta proiektua gero funtzionatzen baldin badu, aztertu beharko da beste bide bat eduki dezaken. Albek txapelondo jadanik egin zuen, getxo estena irekiatik aurkeztu zuen, eta ekitaldia egin zen jadanik. Beraientzat interesgarria da, baina agian hori beste kokapen batean edo beste hildo batetik sustatu daiteke. Eta gainerakoan irantzuk esan bezala ikusten baldin baduzu B modalitatean elkarteak daude hautatuen artean. Proposamen honak egin dituzte, eta gainera azpimarratuko dut deialdi honek bereziki emaitza oso on bat dauka, eta da talentu berriak erakusten dizkigula urtero. Agertzen dira pertsona batzuk ez geneuzkanak radarrean. Batean, elkarte bat, ez dakin ongoa, edo konpainia profesional bat, nik zer dakit, adibide moduan jarriko dizuet, Exodus opera. Lehenengo atalean atera dena, Arriagan estrenatuko da, baina bere sortzailea Getxokoa da. Eta guk Getxoko sortzaileak beka eman genion. Horri esker Jaurlaritzako produkzioko diru laguntza lortu du, opera bat sortuko du gazteentzat, Arriagan estrenatuko du, eta gero bere herrira etorriko da deialdi honen bidez. Odan oso katea oso ondo zainduta dago. Vale. Bueno, puntu honen inguran beste pregunta gehiorik ez badau. Azken puntura joango ginateke, galdezkeak, eta idatziz bakarra jaso dugu Alderdi Popularren partetik. Beraz, Natali?
Gracias. Desde el Grupo Municipal Popular solicitamos que nos informe sobre el pago de algunas facturas aparecidas en el decreto 105/2024 de la Escuela de Música. ¿Cuál ha sido el criterio para comprar los 10 abonos para la voz en la temporada 24-25? ¿Quién se beneficia o quién disfruta de los citados abonos? ¿Y por qué no se ha informado a la Junta Rectora de esta compra? Gracias. Bueno, pues voy a empezar por el último. Es una actividad que se viene haciendo desde siempre, ¿vale? Siempre galdetu dut, eta ia noiz hasi ziren, eta danek esan duzte, buf, nildu nantzenetik, egoan sistema, aspaldidan egiten da. Eta, bueno, horren helburua da, badakizue, Andres Isasi musika eskola bat da, eta musika eskola baten barruan, aktibidade pedagogikoak dagoz. Actividades pedagógicas dentro de una escuela de música, eta orduan egiten dana da, helburua da gure ikasleak ere orkesta bat edo orkesta profesional bat zer dan ikasi dagien, euren etorkizun baten barruan zer egon daiteken erakutsi da, erakutsi egiten jake bidea, ezta? Eta orduan abonoak erosten dira gure ikasleentzako, eta egiten direna da, interesa daukiren artean, sosketatu egiten dira, eta gero beste batzuk egiten direna da, igual irakasleren bategaz, taldetsu bat joaten dira, irakasleagaz. Beraz, batzutan joango da ikaslea bere aita edo amagaz, bost ikusten, eta beste batzutan taldetsu bat joango da irakasleagaz. Eta orduan interesa daukiren artean, sosketatu egiten dira sarrerak, eta hor dagoz, eta direna dira 450 euro, eta 5 abono bikoitz erosten dira. Beraz, 80 sarrera dira erosten direnak. Musika eskolako webgunean informazioa. Eta hori musika eskolako webgunean informatuta dago. Eta newsletterrean ere, ikasle jasotzen daben newsletterrean hor gonbidatu egiten dira ikasleak parte hartzera. Vale. Bueno, gracias. Vale, idatziz ez dago besterik, bapatekorik, ez dakit dagoan. No, a ver si nos podías dar algún detalle más de las obras que se van a hacer en Villamonte, en el aula de cultura de Villamonte, porque tenemos aquí una cosa detallada y tal, pero si se van a suspender las actividades del resto, algún detalle más. Bueno, gaur-gaurkoz dagoana da, lizitatzen dago Villamonteren bigarren fasea, uste dut oen dala aste pare bat edo urten pasatu zala Junta Gobiernotik, eta, badakizue, aurrekontu parte hartzailetan eskatu zen Villamonte biliburutegia eta dana, orokorrean, egokitzea. Lehenengo fasea eginda dago, Joan Basaria ikusi duzue, zelan dagoan, eta orain da bigarren fasea. Eta izango litzateke, justo sartu eta eskumatara dagoan guztia, según entráis toda la parte de la derecha, lo que es la biblioteca per se, eta orduan hor dagoan erakusketa areto txikitsu hori liburutegiari emongoiako, eta umen liburutegia hain zuzen beha izango da, gaztentzako liburutegia egokitzeko eta bar. Eta gero... Esta de aquí, ¿no? Espera que no veo bien. Sí, la entrada... A la derecha, aquí había una sala de exposiciones. Sí, eso es. Esa sala de... ¿Eso se ha pasado aquí, la sala de exposiciones? Sí, eso es, la sala de exposiciones. ¿Y aquí va a ser biblioteca? Eso es, va a ser la biblioteca infantil. Se le da ese cacho también, se le suma a la parte de la biblioteca infantil. Y luego, al fondo, a la izquierda, eso es, esa parte de ahí, ahora mismo hay una pequeña sala pues, que es muy oscura y que normalmente no se le acaba dando uso porque la gente no... Pues es pequeña para grupos grandes y luego pues aparte es una parte oscura de la sala. Entonces, esa parte se va a convertir lo que es en almacén, ¿no? Donde va a tener el propio archivo de repositorio, etcétera, la biblioteca. Y la parte siguiente, donde está la reprografía actualmente, un cacho
sea, al fondo, si hay otro almacén, pues ahí se reordena todo para que sea el archivo y el almacén, y la parte de reprografía... ¿Estás hablando ahora de esto? No. Sigo en el córner de la izquierda. Y esa parte de la reprografía, metro arriba, metro abajo, esa parte de la reprografía se convierte en otra sala multiusos más, igual que la 5. Será una medio gemela a la sala 5 que hay actualmente. Y a la vez también se van a acondicionar pues, temas acústicos, etcétera, etcétera. Vale, pues muchas gracias. Y bueno, pues según cuál sea el planning de obra, pues habrá afectaciones al servicio, pero bueno, Ya. pues como cuando en casa tiramos la cocina y la rehacemos nueva, pues estaremos un poquito más incómodos, pero bueno, intentaremos siempre pues que afecten lo menos posible al servicio unas obras. Vale, pues gracias, presidente. Besterik ez badago, amaitutzat emango dugu, otsaileko artezkaritza batzordea. Eskerrik asko.